Nafarroak 254 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, horietatik 58 Iruñerrian erregistratu dira. Txertaketari esker 5. olatu horretan ospitaleratutako positiboak 8%tik 2% murriztu dira. Iruñeko udalak 1.500.000 euro baino gehiago inbertitzen ari da energia eraginkortasuneko, irisgarritasuneko eta patioak hobetzeko lanetan ikastetxe publikoetan. Koronavirusaren krisiak bereziki kaltetutako 601 nekazarik eta enpresa txiki eta ertainek 1.400.000 euro jasoko dituzte salbuespeneko laguntzetan. Lekunberrik abisualdea industria aldeko handitzea amaitu du 1.000.000 euroko inbertsioarekin eskualdeko industria jardueraren berpiztean beste urrats bat emanez. 112ko kontingentzia areto berri batek bermatuko du Nafarroko larrialdi zerbitzuaren funtzionamendu iraunkorra. Nafarroko jatorrizko deituraren kontseilu arautzaileak Reino Gurmetek eta Nafarroko Ostalaritzako Kooperatibak udako freskoen 2. edizioa foru komunitateko 20 terraza baino gehiagotara eraman dute. Erronkari Ribaforada Leire eta Lekunberri kultur programaren hurrengo agertokiak. Nafarroko gobernuak eskainitako behin-behineko datuen arabera 254 kasu berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Bezperan baino 15 gehiago dira, baina duela astebete baino 37 gutxiago. Halere duela 14 egun hautemandako 404 positibetatik urrun daude. Udalerriei dagokionez 21 kutsatze berri atzeman dira Tuteran. Tarte batera Garesen eta Iruñako Sanduzelaia auzoan zenbatutako 9 kasuak Azagran, Barainainen eta Iruñako Donibane auzoan 8 positibo hauteman dira. Aurretiazko beste olatu batzukin alderatuta, txertaketa faktore diferentzial erabakigarria izaten ari da 5. olatu horren eragin handiaren kutsatzeak eta asistentzia inpaktu arintzeko. Halere oraindik beharrezkoak dira elkar eragin sozial handiagatik eta delta aldaeraren edaruragatik 87 banakako zein taldekako prebentzio neurri osagarriak. 2 parametroetan joera aldaketa sendotzeko. Nola nahi ere eragin asistentziala oso handia izan da pixkanaka gutxitzen ari den intzidentzia handiagatik. Halere oraindik txertoaz gain prebentzio neurri osagarriak behar ditu. Iruñeko udala egun hauetan amaitzen ari da aluminiozko 18 leiho eta pertsiana zahar zubitermikoaren hausturari gabekoak aldagarriak diren beste batzukin ordezteko lanak. Hoiek guztiak Garzia Galdeano ikastetxe publikoko lehen solairuan. Esku hartze hori hiriko haur eta lehen hezkuntzako ikastetxeetako hobekuntza eta egokitze lanen parte da. Izan ere uda aprobetxatzen da esku hartzeak egiteko lanek ikasturtean eraginik izan ez dezaten. Garzia Galdeano eta Iturrama ikastetxe publikoko ikastetxetan ia amaituta dauden lanei gehitzen zaizkie beste ikastetxe batutan gauzatzen ari diren lanak. Hala nola, San Juan de la Cadena ikastetxe publikoko jantokikoak, San Francisco eskolakoak eta Sanduzelai Hegoalde eta Amaiur ikastetxe publikoetakoak. Ikastetxe horiek 2.280 ikasle inguru hartuko dituzte irailaren hasieran. Guztira 7 ikastetxe horietan egindako hobekuntza lanetan 936.000 euro inbertitu dira. Komunak zaharberritzeko eta leihoak eta arotzeria aldatzeko. Oro har, naiz eta uda honetan ere, guneak egokitzeko 2 proiektu zehatz egin diren 2 ikastetxetan, hezkuntza komunitateak hala eskatuta. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamento 1.400.000 euro eman dizkie aldi baterako eta salbuespeneko laguntzetan koronavirusaren krisia bereziki kaltetutako 601 nekazari eta eteri landagarapeneko zuzendari nagusiak Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu duen ebazpen baten arabera. Laguntza Europar Batasunaren helburu eta lehentasunen arabera hartu da, eta Nafarroko nekazarien eta ustiategien lehiakortasunaren hobekuntza indartuko du. Landa eremuan egitura sozioekonomiko egonkor, dinamiko eta erakargarri bat mantentzen dela bermatzeko despopulazioa saihestuz.
Neurri hori 2014-2020 aldirako Nafarroko landagarapeneko programan jasota dago eta FEADR-ek, hau da, landagarapeneko Europako nekazaritza funtsak finantzatzen du 31%. Deialdiaren oinarriek adierazten zuten laguntza hoien helburua osasun krisiaren ondorioi erantzutea dela eta bereziki nekazaritza jardueren eta nekazaritza produktuak eraldatzen, merkaturatzen edo garatzen dituzten enpresa txikien jarraitutasuna arriskuan jartzen duten likidezia arazoak konpontzea. Koronavirusaren krisiak eragindako mugikortasun murrizketek nekazari eta landa enpresa jakin batzuei eragin diete. Aurrekaririk gabe batez ere nekazaritzako, merkaturatze zirkuitu laburretan lan egiten dutenei. Beren produktuei irtenbidea ematen diete batez ere hornikuntzako udal merkatutan, tokiko merkatuen, konsumo taldeen, ustiategiaren beraren eta oreka kanalaren bidez, hau da ostalaritza, jatetxak eta kafetegiak eta beraz, elikadura katearen katebegi ahulena osatzen duten. Jose Maria Ayerdi Foru Gobernuko bigarren lehendakari ordea eta Gorka Azpiroz Lekunberriko alkatea Albizu aldea industrigunea handitzeko eginiko obren bizitan izan dira. Lanak udala eta Nasubintza sozietate publikoak garatu dituzte eta ia €1.000.000 inbertsioa izan dute. Jarduketa horrek 10 hilabeteko epean 52.000 metro karratu lurzoru urbanizatu berri gaitu ditu eta dagoeneko konprometituta dauden enpresa ezarpen berriekin bultzada handia eta beste urras bat ematen ari da Larraun Haraneko eskualde osoko industria suspertzeko eta lurraldea garatzeko, esan du Ayerdi lehendakari ordeak bizitan. Industria suspertzea da une honetan lurraldea garatzeko eta bailara hoietan enplegua eta jarduera sortzeko bultzadarik onena gaineratu du. Bestalde, Gorka Azpiroz alkateak udalak eta tokiko ekintza taldek abian jarri berri duten lurralde garapen jasangarrirako eskualde estrategia bultzatzeko industria jarduera azpimarratu du. Albizu aldera eginiko bizitan Ayerdi eta Azpirozekin batera izan dira bertan kokatuta dauden hainbat enpresetako ordezkariak, hala nola Javier Alforja, Lekorteko zuzendari nagusia, Jorge Ruiz Mekatar taldeko zuzendari exekutiboa, Alberto Bayona Nasubintzako zuzendari kudeatzailea, Carlos Chocarro Nasubintzako industria arloko nagusia, Iñigo Encinas obrako zuzendaria eta Ibon Mimentza Zederna Garalurreko kudeatzailea. Industriagune berriak 6 lursail ditu eta guztira 20.000 metro karratu hoietatik 16.000 eraikiak hoiei bideak egiteko beste 8.400 metro karratu eta berdegunetarako beste 14.500 metro karratuko gehituko zaizkien. Obenasa enpresa esleipen hartzaileak egin ditu urbanizazio eta azpiegitura lanak eta Eunate SL-ren zuzendaritzapean. 726.000 € inbertsio egin da. Horri beste €122.000 gehitu zaizkio hirigintza izapiden, ordainsari teknikoen eta tasen artean beraz, Nasubintza sozietate publikoak Lekunberriko udalarekin lankidetzan egindako inbertsioa osoa ia €1.000.000 da. Lekort industria enpresak Mekatar taldeko aerosorgailu eolikoetarako forja ardaz hutsak egiten dituenak eta Lekunberri industrialdean dagoeneko 2 urte daramatza. Albizu aldeko eremu berrian lehen ezarpen egiteko konpromiso hartu du. Lekortek 4.500 metro kuadroko partzela bat erosi du, gaur egun Lekunberrin dituen instalazioen osagarri den ekoizpen instalazio berri bat eraikitzeko. €3.900.000 inbertsio aurreikusten du. Lekunberriko industriagunean duela 25 urte hasi zen sorrera eta lehen handitzea duela hamarkada bat gauzatu zen. 30 enpresa daude instalatuta, 350.000 metro karratuan eta guztien artean zuzeneko 500 lanpostu inguru sortu dituzte. Salbuespen egoera baten aurrean larrialdi zerbitzuari jarraipena emateko asmoz, Nafarroko gobernuak 112ko bigarren areto bat backup edo kontingentzia areto sistemen erredundantziarekin jarri du erabilgarri. Kokaleku berri batean, egungo Iruñeko Agoizkaleko Nafarroa SOS larrialdiak kudeatzeko zentroak bere funtzionamentua arriskuan jarriko lukeen zaurgarritasun egoeraren bat jasango balu ere.
Lehen lehendakariordea eta lehendakaritzako berdintasuneko funtzio publiko kontseilaria den Javier Remirezek bizitatu du areto berri hauek Kordobilako barne zuzendaritza orokorraren eraikinean daudenak. Remirezekin batera etorri dira Amparo López barneko zuzendari nagusia eta Jose Javier Bulandier babes zibil eta larrialdi zerbitzutako zuzendaria. Erabat hornituta, unitate honek segurtasuna sendotuko du larrialdi zerbitzuen prestazioan. Bere ezarpena babes zibil eta larrialdietako zerbitzutik 112ko aretoa desegonkortu edo baliogabetu ahal izango luketen balizko arrisku eszenatoki eta aurkako zirkunstantzien aurrean garatuz doazen ekimenen barne hartzen da. Horrela bere zaurgarritasuna murriztu nahi da aldi berean bere ohiko funtzionamendua kaltetuko luketen egoeren espektro zabalago baten aurrean erantzun malguagoko zerbitzu bat emanez. Azken urteotan zehar larrialdiak kudeatzeko sistemari estaldura ematen dioten informazio sistemen hobekuntza landu da eta koronavirusaren pandemiaren ondorioz agerikoa bihurtu da kontingentzia areto batekin kontatzeko beharra, zeinek oinarrizko zerbitzu honi bermea eta jarraipen irtenbidea emango dizkion. Abuztuko bigarren 15aldian Nafarroko tabernetako 20 terraza baino gehiago leku freskagarri bihurtuko dira. Nafarroa jatorrizko deiturako ardo xuri, gorri eta beltzei eta reino gourmeti esker. Pintxoa edo bertako produktu baten errazioak osagarri ezin hobeak izango dira ardo batekin lagun eta familikoekin planak egiteko. Nafarroko jatorrizko deituraren kontseilu arautzaileak Reino Gourmetek eta Nafarroko Ostalaritzako Kooperatibak udako freskoen bigarren edizio hau foru komunitateko 20 terraza baino gehiagotara eramanen dute. Abuztuko bigarren 15aldian, terraza hoiek benetako oasi bihurtuko dira, Nafarroa jatorrizko deiturako ardo freskagarrienak gozatzeko. Ardo hauek matx barietatekin egindako ardo xuriak dira, ala nola Chardonnay, Garnacha Blanca, Biura, Sauvignon Blanc, Moscatel edo Malvasia edo matx beltzekin egindako ardo gorriak, gehienak Garnacha edo Tempranillo, Merlot, Cabernet Sauvignon. Udako freskoak kanpaina honekin kopaz edo botilaz dastatzeko gonbitaz gain, pintxoarekin edo errazio batekin laguntzeko aukera dago Reino Gourmeteren eskutik. Marka honek kalitatezko ziurtagiria duten nekazaritzako elikagaiak babesten dituelarik. Ardo guztiak 2020ko uztakoak dira, duela gutxi bikain gisa kalifikatu direnak eta hilabete hauetan kontsumitzeko unerik onenean daudenak. Lagun eta senidekin planak egiteko eta bizitza soziala aktibatzen jarraitzeko osagarri ezin hobeak izango dira. Arte eszenikoen eta musikaren kultur 2021 programa asteburu honetan Joaquin Taboada, Mielotxin, Diego Arbizu eta Pascual Jober bikotearekin eta Agoan taldearekin hasiko da, urrenez urren, Erronkari, Riba Forada Leire eta Lekunberrin. Gogoratu behar da Kultur 2021ek musikarekin batera arte plastikoak ere eskaintzen dituela bere egitarauan. Bertizeko jauregian Guamia Buren azken eguzkiloria margo digitalaren erakusketaz goza daiteke abuztuaren azken egunera arte. Kultur 2021 programa musikal eta eszenikoa aste honetan hasiko da Erronkarin ostegunean abuztuak 12 7 herriko kiroldegian Joaquin Taboadaren Hiruen dialogos proposamenarekin. Kontzertuak 80ko eta 80ko hamarkadetako musika biolin, biolontxelo eta pianora egokituko du. Hiruen dialogos lanarekin 80ko eta 80ko hamarkadetan gure bizitzetan sartu ziren musika berri guztiei omenaldi egin nahi dio Taboadak. Musika berri hoiek irrati programetan entzun ziren besteak beste Radio Hiruko dialogos ahaztezinean edo M80ko musika pribada irratsaioan eta Taboada berarenean esaterako. Ikuskizun birsorkuntza bat da, ez imitazio bat dio Taboadak. Gai bakoitza berariaz moldatu da. Biolina, biolontxelo eta pianoa, gai batzutan akordeoia, hirukote hortarako. Izan ere zinezko izanen litzateke jatorrizko gai guztiak sortu zeuden bezala egitea. Formazio eta estilo ugari daudelako New Age, peruenetik hasi eta musika elektronikora arte azaldu du. Urrengo egunean ostirala 13 Mielotxin taldearen eszena toki bihurtuko da Riba Forada. 10etan Zaldun Templarioen kalean
taldeak bere hor dago ikuskizuna aurkeztuko du, Nafarroko iparraldeko eta hegoaldeko musika herrikoien arteko elkarrizketa burutuz. Mielotxin 2003an sortu zen Nafarroko herri musika iparraldetik hegoaldera eguneratzeko eta berpizteko helburuarekin. Bere ikuskizunean jota kantauri hor dagoa jotzen zaio. Jota dantzatuaren aurrean gaudela, iparraldeko Nafarrori hegoaldeko aurrean dela, mendiaren espiritu erasotzaileari lautadaren espiritu delikatu aurrean dela. Ardoa, mahastia, mediterraneko paisaia, landa bizitza identifikatzen gaituzten elementuak eskaintzen ditu. Azkenik abuztoaren 14an larunbata 2 kontzertu eskainiko ditu kulturrek. 8:00 gutxitan Leireko monasterioko elizan Diego Arbizu eta Pascual Jover arituko dira, Europako erromantizismo musikaleko obrak interpretatzen. Bikoteak Mendelsonetik Rachmaninoff erako obrak interpretatuko ditu, Leipzig eta Mosku arteko bidaia eskainiz. Europako erromantizismo musikalaren egunsentia eta ilunabarrean artean. Diego Arbizu, Pablo Sarasate goi mailako musika konserbatorioko eta Rotterdameko Hugh Eskolako biolontxeloko eta ganbera musikako goi mailako tituladuna da. Pascual Jover pianista iruindarra da, Iruñako Sarasate konserbatorioko profesionalean eta Madrilgo goi mailako musika errege konserbatorian ikasi zuen. Leireko kontzerto baino lehen bisita gidatu eskainiko da monastegian, Leireko likorea eta pintxo dastaketarekin. 5:00 izango da monastegiko harreralekuan. Ondoren 7:00 bezperak kantu Gregoranioan entzuteko aukera egongo da. Gutxieneko partaidetza 10 laguneko izango da.